goizetik. Atzapar gogorra lur gainean, lur lanean, 80 urte luzean. Bakarrik Martitxo pikaroa, noizean benga postuan, azokan edo ferian, nabarmentzen zera ardo gorri zalea. Ez duzu Martintxo, ez derrurik, ez diozu inor txorizorri, zurea lurra talana, jainkoak emanak. Martinan County, 6 alaba, 6 zubi, 1000 ilobako zerri, ta ikuluan amaridi izan zera. Morroietan nagusi batean, goiko etxean, handa libre guzkipean. Baina gaur Martitxo ari dira, nortasunari harrikak, etxeko semeak morroi, lurreta berea.